Eta gaurko aktualitatearen bilduma minutu batean egiteko erronkari helduaz. Zer demontre gertatzen ari ote da, Kalifornian ere ez da ertzainik ez, eta ertzaintzaren barne krisiak Jaurlaritzaren gobernu bilera ataria bera baldintzatu du gaur Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Jaurlaritzak ordea hauxe diote. Badela kanpoko esku beltz bat, ertzaintzaren barne krisi hau auspotzen ari dena. Zein izango ote da, hori jakingo ote dugu. Bien bitartean, turari dagokionean, bolondrez bila segitu beharroko ote du Jaurlaritzak, suhiltzaileek kudeatu beharko ote duten aurtengo super turrau ikusteke zer gertatuko den. Bien bitartean, Erkorekak atzera egin du baina, eta Maialen Mazonen erailketa matxistan, gauzak ondo ez zirela egin aitortu du lehen unean ertzaintzaren jokabidea goiti bera defendatu arren. Akats kate baten ondorio izan dela esan baitu sailburuak gaur bertan. Eta bien bitartean, gauzak honela, hauteskunde ondorenarekin zer gertatuko da Gipuzkoan eta Gasteizen Elkarrekin Podemosek bat egingo du Eusko Alderdi Jeltzale eta PSrekin EH Bildu alde batera uzteko, Alderdi Popularra oraindik ere bazterrean geratuko ote da, ala zerbait gehiago jokatuko du pelikula guzti honetan, hori dena ikusteke, baina jakin badakigu Nafarroan txupinazoa osasunak jaurteko duela, jagobismoa garaile zer izango ote da urrengoa, Jago Barrasate lehendakari, hori ikusteke espero duguna da, edo nola ere, Guardia Zibilak trafiko eskuduntza galdu eta gero, Noaingo aeroportuan halako babesa eman nahi izan zion osasunari Sevillatik bueltan, ez dezatela okurrentzia berbera izan, udaletxe plazan, uztailaren 6an.